Césate, Clara. Césate. Dígala ahí. Aliora. Y la bonina. Cumple, Copauri. Gaur egun importantiek. Aberisek asko jigo letxe hartu berdik. Hortako mitzazka gozanak. Venga, gerra itxi da. Bueno, udaletxea jautekun, lehen koronelei abisu pasau. Baina lehengo zerixotasun proba bat ingo jau. Hau zerixo hartu berdi haula, Este bate horromi hau, kago en la leche. Oilatzko, Mercedes! Xilik egon nahi, motei. Hola, ez gaitu inoa jako. Hor patineta du zai, koixin joatu. Beha, guazen! Zue zei patineta, ni vigilako zauztet. Jaga mantentzia errexo ingo zaudan hori, eta gaztu zeboia erritxetzat. Kanpoa danak! Kanpoa! Kanpoa! Hasi koronela, aberisek udaletxe hartu dik. Egunon, asko jarra. Aberisek udaletxe hartuik, da baina askotin aintzen jarrikok. Hasieran hainbat aldaketa ingo hau. Helena Osakidetzan. Atzaldaon, zan, meikuna, bai, zeixo itxaron gela, biharren pixuntzio, 2 minutu naten duke. Ai, nilen hiru bat ordu pasarko txandik. Ne bilo ba, horretxe eskola hori dut, Atzaldaon. Eusen, netzat. Zoa! Repre, ikarri txixek etxea. Ondo, ire fauna horrez? No, lujo, minutu pasatzeko. Ja, zen bibi?
Loriak intza bezala, loriak intza Aurra. bezala. Zalde hon, Zalde hon, bai. ego laiz doktoria. Bai. Problema txiba, txixo, Manhattan anjugu behintzat. Bueno, i konta egire problemia. Papel hori jala zer ditu. Hoxe nire titulo nahi juk. Eta zerta hor ditu, hainbeste pitulo. Jo, hiru parazetamol resetatzeko. Eta bueno, zein begire problemia. Baitu urte batzunik, zain zuri punti ez dietela ibili eta pixket izurrote zogat. Pisket zehaztu alege gire problemia. Zain zuri punti, zain berko xokola, desbroza hori patzen. Ulertzeat. Bueno, momentu bat. Nola moztu gizon baten zain zuri punta, arnaz pizka bat hartzen usteko. Lasai honai, horago gauzek hemen iketxean. Naxo, zarniela, ospera! Polikia! Bai, lasai. Bueno. Asingo ajuk. Hau indio! Zamen Sumatra! Bueno, buka eula. Hostia. Lasai. Izi ikutuik! Azkar da isilik, zuzte ba. Puta mierri hau. Hau indio! Ondoren, iguzite erarixen preizue oso altu da biela, hainbat aldaketa inditxe hau. Zurru txartelain hasi ez. Hori dana zuentza, gaztiek? Azkoitiko gazteek parranda lasai egin dezaten dirutzarik gastatu gabe. Zurrutz txartelarekin deskontuak herriko taberna guztietan. Gainera bakoitzak nahi beste diru sar dezake. 300 euro, favorez. Ni 200 errotan ba. Bueno, txintxo hili. Ostegunetatik larun batetara, 8etatik 6etara irekita. Erabili arduraz eta soilik adinez nagusia bazara. Zarrakine, pentsaude hau. Horregatik, udaletxe alboa, zarran egoitza ekartzea eraki hau. Nire nitxe geixo medikoa, haitu aldeek. Bai. Azkarte isilik izan txena ere, isilik ez lerta pulkarra mantzena. Favorez, lotzia mateizula kike. Leno, nigo tabat urtein apendizite penutxean, nahi zahar erdixen, eta asko sobeto. Batean, ez tezeipa. Bueno, kike, guazen zaharren oitza bain. Hoi nola jonga ju oraino, nire nahi alaiz. Hortxe iskinen da, ba? Nola hor txeskinen. Ondoren, ikusite piztinak urtitan ez dira aldau, eraki hau berritzia. Horrez gain, parkinek asko jarrantzat debalde izango juk, eta kanpo duntzat, izto mortera dia. Batke, gazti antolau da ondo pasatzeo, gaztetxeat antolatzi eraki hau guk. Ordun, dano zeuduten miteute askotxire etortzea. Bueno, danok, ne. Gaztiek, askotxire altzuzte. Arda. Karneta maseik. Ezin duzte askotxire sartu, aspetxarra zat, Zilegi! Azkoitin erramaiatzeo, gela, No. Oide, ganai. Que no abra la ventana cuando te visiten las noches, que tú tienes que ver si te puedo convencer para que tú me quieras como soy. Me han dado por las ramas, por digas y por... Ilarra, ez alde power, kuadriago gotxe bondikuk? Zenba bamba. Ota osterdi bakoitze? Noa, eta zaute ala.